Arratsaldeon ikusentzule lagunok, ongi etorri Euskadiko sokatira txapelketera. 680 kiloko finala dugu, egun bakarrera eta 8 sokatiraz. Ari gara aurreko asteetan 4 sokatira izan dugu, berotzeko, eta benetako lehiaketa oraintxe hasi da. Eta lehendabiziko finala 680 kilo, 6 talde, 6 kontseilos, Nabarniz, Ibarra, Murueta, Sokarri, Abadiño, 6 eta Zudaire, 7 talde. Normalean 6ko finalak izaten ditugu, baina 680ko final honetan 7 talde izan dira. Egun bakarreko finala, gero pisu nagusietan, edo garrantzitsuetan, nagusia berez pisurik handiena delako hause baita, 680 kilokoa, baina pisu garrantzitsuetan, 640 eta 600koan iruna jardunaldi izango dira, 680koan berriz, jardunaldi bakarra. Eta dagoeneko lanean hasita dira, 6 kontseilos, Asturiasko taldea, ez da Euskal Herrira etorri den aurreneko urtea, ez da gutxiegorik ere, urtero hemen izaten baitira Asturiarrak, ezkerraldean ditugu, hauetxek, 6 kontseilosekoak eskuinaldean Nabarniz. Jose Luis Garaiar, ongi etorri. Bai. 7 talde, 680ko lehenengo final honetan, eta orain bai, hau da bete-beteko sokatira, 8ko lehiaketak hasi dira, helburu jakin batekin, utsailaren bukaeran izango den munduko txapelketa hau, hemen izkutuko lanak eta bukatu dira, eta oraintxe hemendik aurrerako guztiak kontutan hartzeko modukoak izango dira. Esate baterako, 4ko sokatiran ikusi dugu, Abadiño ez dela behar bezain ongi ibili, ez dela sasoirik onenean azaldu, baina bistakoa da, 8ko sokatiran beste Abadiño bat ikusiko dugula esate baterako, eta Abadiño diot, azken urteetako talderik onena izan delako ezpairik gabe. Bai, egile esan, 4kun ez da zeatu, 8koako jaso joarrek bekartutxuk, eta hemendik aurrea ikusiko dugu, ze entrenamentur o nola indun. Gaur egile esan, 680 gehiene zeinek piso handina dune ze ikusi handila du, eta, Zuraidere igual sorpresetxo txikin ematetorikoa, baskulan ezin sartu ikibili da, 2 proba inda ustut, Ibarrako mutil batekin tiatzen dula gaina, eta, ze ikusten den? Aurreneko 2 tiraldia bukatu dira, 6 kontseilos eta Nabarnizen artean, Nabarnizek irabazi ditu biak, itxuraz behintzat, azken tokirako lehia 2 talde horien arteko lehiatik edo irtengo da, eta Nabarniz oraingoz behintzat, 6 kontseilosen aurretik, eta begirista ditugu Ibarra eta Murueta, hauek Muruetakoak eskuinaldean, eta bestaldean Gipuzkoarrak, Ibarrakoak, aurreneko tiraldian dira. Murueta ere, apurka beti gora egiten ari den taldea, 4ko sokatiran ere ikusi dugu, finaletako batean aurtengo demoraldian, eta Ibarra zer esanik ez, azken urteetan maila ona hartu, Euskadiko txapelak irabazten ere hasia da, eta ea nola moldatzen diren Ibarrakoak pisu nagusian, 680 kilokoan. Hombre, moldatu
Ez da, itxekun aldero zehatzetik, baina bosgarrenetik atzeako jendia minezte eukitu du, eta buelte eman ezin idabil, jendia puesto hortako oso gutxik entrenatzen du, nahiko puestoa xelebria data, eta gaur ez dakit, nola ibilko jan. Hola tiradan hasieran gaina muru eta oso ekipo zaila da azteko, fresko daude beake, pisua nahiko ondo beteutu eike, eta nahiko zaila. Berez, irabazi berluke, baina ez dakiu, ze ikusiko daun ikusten dugu, bitek lurrian hor da biltzala. Mendera tuxeaz duela zirudien Ibarrak Murueta, baina egoera irauli du apurren bat. Bizkaiko taldeak abisu bat badu, falta bat erakutsi dio. Epaileak Muruetari berriz ere leku hartuta dira Ibarrakoak, lurrean dabiltza, batez ere Muruetako tiralariak, Angel San Roman, Ibarrakoen entrenatzailea, eta ez dago pozik Angel naiz eta tiraldia irabazi. Oker handiak ikusiak izango ditu. Bai, handiak, eta eskerrak bestiak lurretik ezin altxegiatu eta faltetan galdu duten bestela, ez dakit. Bigarren tiraldia, Ibarra orain eskuinaldean, gogor hasi dira gipuzkoarrak. Bai, berez, atelerak eta hobi egin berlituzteken Muruetak baino, esperientzilere geixo dakateta, baino, ez dakit. Eutsi oraingoz Murueta gaurreneko tiraldian, irteeran. Hor, 40 zentimetro soka eraman dute beraien aldera, eta orain elkarri eusten. Ibarrakoak hobeto xio jarri india, eta ben aldea haidia bizkatzeatzen. Egite esan gazte batzuk bat uste tartin, da nahiko nerviosoro daude. Eliminatorietan lasaio ibiltzea, baina finalaro denin nahiko urduri. Ikustea, Murueta aixa da bilkitela. Egile esanek aurre ez dia oso tirada luziak izango ez luteke bihar behintzat, pisua ondile dute eta azkar xamar bukatu berluteken tirada dia. Hemen tiradak luzatu ezkiogeo ordaina ondile izaten da. Oraingoz hala ari dira gertatzen bait tiraldi laburrak, eta berriz ere Angel San Roman mutilekin izketan. Eta Ibarrak biak irabazi, Muruetari eta Sokarri eta Abadino orain. Nor baino nor gehiago. Bizkaiko bi talde lauko sokatiran. Aurtengo demoraldian Sokarri nagusi izan da. Ez da beraientzat behar bada hause pisurik egokiena, Sokarrikoentzat, eta Abadino gogor, oso gogor hasi da Abadino, lehen dabiziko kolpetik. Sokarri mendean hartuta Edu Mendizabal entrenatzaile dutela, talde veteranoa oso. Zenbat urte ote daramazate hor, denen artean sokan sartuta. Bai, bat obikenduta gainekuak asko. Gutxinak dozena bat. Domina asko irabazitakoak nazioarte mailan ere, eta eskarmentu handiko mutilak dira. Hemen Sokarrik be pisu ez da, baina nola euste jaun. Sekulako maila eman du lauko sokatiran Sokarrik. Bai, eta guan diforma eutsi jenio. Naiz eta harineon. Eta behar bada ez pisu honetan, baina lanak emateko daude. Bai 640koan eta bai 600koan Sokarrirekin kontuz ibili. Kontuz, baina nik uste gehiago jongo jala 650 geira. Nik uste ben pisua hor eakutsiko utela zen mal jauten. Aurreneko tiraldia Abadinok irabazi du, beraz aurrera pausoa. Abadinok 680 kilokoan urrezko domina eta txapela eskuratzeko bigarren tiraldia da, lehen da biziko kolpetik irteratik. Soka apurren bat euren aldera eraman da Abadinokoek. Lasai antzean hor, eta oraintxe egurrean eutsi nahian Sokarri. Kusten da kosti jentzaiola Abadinoi amatia, kosti jentzaio. Hor veteranok aipatu ditugu Abadinon, eta bat falta zait, Mikel Lasuen zagero edo atzelaria falta da. Bai, kanpuan hor ikusi dut, arropa jantzita aldaketaro itxeko
Egoango atzelaria beha bino pisu geixo du, eta pisua betetzi ere oso interesgarria da 600 gehien, eta beha baino kilo atzu geixo du mutil horrek, eta nik uste horrekin uanatea eta pixkan nekatzen da nino aldatu eta Mikel sartuko dela. Abadinok irabazi ditu bi tiraldiak, beraz 680 kilokoan Sokarrik ez du urrea irabazteko aukerarik izango normalean, eta ea orain Abadino eta Zuraide Ezpeletako taldea, talde gogorra, pisu handiko taldea, Pascal Larramendi aurrean mutil galanta, herri kiroletan beste hainbat esparrutan ere ikusi izan dugu, eta iparraldekoak ere lanak emateko. Ea, lehen da biziko tiraldia da, Abadino eta Zuraideren artean. Ondo bidean urrezko domina hemen dago. Bai, ondo bidean bai, mentxe behar luke. Ez tegu Ibarrare oso fina idenik ikusi eta hemen behar luke, bilen artean behar luke. Aunque Sokarrik eak utzi duntzeakin, guandikan empaten mato inda argi. Lehenbiziko tirada seitun galduta jota hemen ez do, txapel iraztik. Tiraldi gogorra, oso gogorra. Dena ematen ari dira. Bai, eta Zuraide behaldea mantxo baino behaldea. Utzi gabe. Bai, Ekin eta ekin, begira Soka. Eutsi Abadinok. ez du asko falta, baino nik beste lan erdilegin behar. Matxin Lafit. Edu lasai, guandikan, ez da, ben buruan konfiantza bakate. Begira, Zuraidekoen entrenatzailea, dena eskatzen, makurtuta. Baita Edu Mendizabal ere, haze tiraldia. Horra, Txapela dago jokoan eta Abadino egoerari buelta eman nahirik. Zuraideen atzia Ara. bastante nekatu da. Lurrean eserita daude Zuraidekoak orain. Abadino egoera iraultzen ari da. Sufrituta. Lekutik aterata erabat orain Zuraidekoak ezinean lertuta daude. Bai, Ara orain Zuraidek ezin dute ordea. Abadino badara Soka. Amore eman dute, erabat, lertu egin dira. bai, Zuraidekoak, erabat. Lau metro urruti gehatzea emateu, lau metro gauza txikila dela baino. Ederra tiraldia, esan dugu, ondo bidean behar bada urrea hemen egongo zela jokoan, oraindik tiraldi asko falta da, baina Abadinok lanik zailena egin du. Sokarriri biak irabazi dizkio, Zuraideri aurrenekoa irabazi dio, bigarren hau eskuratzen baldin badu, Ibarraren aurka lanak ondo eginda, Abadinok asko izango du egina. Ea bigarren tiraldi hau, tiraldi laburrak izaten ari zirela, baina aurrekoa luze asko izan da ba. Bai. Elkarrekin nola hitz egiten. Bai. Itxuraz errazago orain bigarren honetan. Ez di horren aixai. Nahi dute, baina pauso mo txiki jegartzeute. Baina orain Sokak beste joera badu, orain ara hankak, ikusi Zuraidekoen hankak. Arrastan aurre etorri nahi ezin. Bai. Errazago Abadino, oso erraz irabazi du bigarren tiraldia. Lehenengoan dena eman dute Ezpeletakoek, dena. Ustuta geratu ja. Eta erabat ustuta geratu dira. Beraz, Abadinok tiraldi guztiak irabazi ditu, eta 6 kontseilos eta Muru eta orain. Nor baino nor gehiago, Urdinez, Bizkaitarrak, Muruetakoak. Azken toki horri ies egin nahirik Asturiarrak, hauek ere ona etorri beste konturik ez dute, ezta? 6 kontseilosekoek han nekez taldea osatu eta Euskal Herria etorri behar lehiatzera, ezta? Bai, eta gainea ez dia 8 etortzen beti 6, 7, hola etortzea eta beti hemendikan Abadinotiko, Ibarratiko jendia hartuta. Baina
afizioa bautela, ez du ukatzik. Bai. Handikan unea 4 ordu terdiro kotxez pasa, hemen tiradain eta berriro Asturiasea hemen nolako paliz hartu, tiradik irabazi ez. Eta gustatzen zaiotela esan berda. Eta nola moldatzen dira entrenatzeko eta... Hoi ez dakitan lehen poleak eta bazituzten, baina beak esaten zuten ez omendia juntatzen entrenatzeko, berrezela, beti 4, 5, eta beti nekez. Aurreneko tiraldia muru eta irabazi du eta bigarrenerako prestatzen ari dira. Ezkerraldean orain Bizkaitarrak. Bai, muruetak gaur saiatuko da podionen sartzen. Hasieran tiradak nola gertatzeian muruetak bakarra mati susto bat emateko, baina bildade baka. Ibarraren aurka bi tiraldiak galdu ditu muruetak. Baina... Eta... hirugarren toki horrek zartxo beti egin dio, hemendik aurrera nola moldatzen den, erraz, ari da muru eta beste maila bateko taldea da, 6 konseiosekin alderatuta, zalantzarik ez dago. Ahalduten egiten dute Asturiarrek. Bai. Eta ez da gutxi txalotzekoa da, urtero erakutsi duten jarrera. Euskal Herria etorri eta talde osatu ezinik ibilita, hemengo talde batzuen laguntzarekin, talde txoa osatu eta... Ez esaten deuna, oik, astebukero, 4 ordu kotxez handikan ununtzetorri, hemen tirada segun ondan, inda, benga, vuelta berriro etxea. Bitiraldiak muruetak irabazi ditu. Eta orain Sokarri eta Nabarniz. Hauek dira Nabarnizekoak. Zer esan talde honen inguruan? Talde gaztia dela handikan, ordu asko pasa behartxunak. Beak ikusten zaioteko gutxu, eta txukun jartzen dia gaina, posturaz eta oso txukun jartzeia, horrek ordu batzuk pasten justela esan nahi du, eta aurrea behira seitzen baute, bueno, nik seitzeko animatuko nioke, ez usteko. Munduko txapelketa izaten den urtean ugaritu egiten da, ez? Nola baitere taldeen jarduna edo... Bueno, aurten ala gertatu da, lehen hombre, beti zuk urte guztia horre entrenatzen da jendian guztu izaten zen mundialeta jotia. Han neak usteko ze maila dakazun, o gutxi ninan tiratzeko. Aurten egile esan, Nabarniz eta Murueta eta nolatea zian, laukuan ekipuak ugaritu intzian, da horri gauza hona da. Gero beak guztu ibili dira eta 8koan seitu itzen dute. Espero bezala, Sokarri irabazi du lehenengo tiraldia erraz, bigarrenari ekin diote, hauek dira Sokarrikoak, Arrigorriako taldea da, 640ko ligaska ere hasia da, eta lehen da biziko jardunaldian uste dut Sokarrik mendean hartu zituela. Ñapurrakek. Ñapurrak ere ondo, eta Abadino gero ez da? Bai. Hirugarren. Bai, lehenbizi Ñapurrak eta Sokarri berdin dintzutela, eta gero Abadino, Deibarra. 640koan gaurko indarrak jasotzen denak. Ñapurrak ez dira izan, ez dira etorri. 640kora, baina lauko Sokatiren ere maila honean aritu dira eta 640ko lehen da biziko jardunaldian erakutsi dute aurrenekoz aurten urrezko domine bat irabazi nahi dutela Euskal Herriko txapelketan Abadino eta Ibarra. Ea orain, Abadinorentzat azken erronka hauxe izango da. Ibarra mendean hartzen baldin badu, urreak ez dio ies egingo. Ea zer gertatzen den Bizkaitarren eta Gipuzkoaren arteko lehen da biziko tiraldian, berdez ezkerraldean Abadinokoak, eta hemen Ibarrakoak. Eskuinaldean. Abadinok, ez du lehenko taldi bezala hasiera eman da, seitun tiatzen hasi bilek. Geldi gehiatu ja.
Bideok presionatzen. Beti lanian denbo guztian. Emateu, aixa daudela komodo, baina hor indarrian hor, hankak eta hor, beitu. Elkarri balantza sartuta, ze indarrat ez zuten hor. Bate hankak nola. Ibarraren kontraerasoa. Beitu. Txabin hankak. Ja. Ez nuke horrekin saldi gingo. Abadiño orain. Abadiño ari da orain. Ibarrak eutsi. Tira da erdilea eman du, Abadiñok. Baina agintzen ari da bai, Bizkaiko 8koa. Gazteagoak, orain Ibarraren erantzuna badu hori Ibarrak. Bai. Ibarrako gazteek badute hori. Bai. Halako batean kontraraso gogor bat. Baina beste aldean eskarmentu handia dago, elkarrondo ezagutzen dute. Abadiño geutsi egin dio eta menderatusia dauka Ibarra. Bai, Ibarra ja Hala berriz ere. atzea lurrea irairo ertzen da, ja, akabo. Sokaren dantza ikusi dugu. Bai. Aur batea eta bestea une batean. Bate tira, besteak tira. Bai. Lekua galtzen Ibarrakoak. Edu Mendizabal. Ibarra, Abadiñokuak ez pentsa sobrik dakatenik, Bideok lurrea eta azkenin Abadiñok. Abadiñok irabazi du aurreneko tiraldia. Baina sobrik gabe, Eta Gustavo Lizundia da hau, saietxean mindu Gustavok. Bai. Badu arazoren bat. Bai. Eta ez dakit, jarraitzeko moduan izango den hor zer gertaliteke, holako mina izateko. Hor, eroita altxa ibilidan ze hortan kostilan pixka mat igual mutxuringo zitzaiono, saietzen auskolo, hor beti bakizu, minbere izaten aldi hoi, eta... Bai, oso minbere itxura da denez, eta... Bai, honek utzi ingo zeuruna. Ez, buruarekin nala esan dira, duri ezin duela, eta... Orain zer, epailea ere badoa bertara. Aldatzeko baldin mauten hor batxe, akaso aldatu, baina bestela zazpi kontra. Beak zazpi eta Ibarrai galdetuko jote, bat kenduko luteken. Hori da, baina ez Ibarra behartuta dagoelako zortzigarren hori kentzera. Ez, kiroltasunez. Gustavo badoa. Hori, eta, zer mugimendu, eta Agirre ez da? Agirre oraingoz. Uangoz Agirre. Kanpora, hala ematen du, zazpirekin beraz Ibarra ere. Bai. Eta Angel San Romanek erabaki beharko du, ea nor aldatzen duen edo nor aldatu nahi duen, bai, badirudi... Uangoz Agirre ateute. Agirre kenduko duela, eta ez behar horren ondoren, orain zazpiren kontra izango ditugu, Abadiño eta Ibarra ari dira, nor baino nor gehiago. Zalantzak dituzte Ibarrakoek, elkarri begira, Angel San Romanekin nizketan ari dira. Ez, aldatu egingo du azkenean. Bai, Agirre barrura. Bai, Ugarte kanpoa. Esperientzi geixo. Nazioarte mailan ere gertatu izan dira horrelakoak, bakarren bat min hartu, aldaketarik egin ezinez. Eta gertatu izan da, gaur hemen gertatu izan denaren kontrakoa, aurkariek 8. hori ezkentzea. Hoi da, hemen gertatu izan du bai. Hemen ere bai. Bai, hemen gertatu izan du da. Ez duzu, derri horrik kentzeko, kiroltasun ezkentzen zu, baina ez duzu obligazioik 8. kentzeko. Aurreneko tiraldia Abadiñok irabazi du. Ea orain, txapela hurbilago du Abadiñok. Prest dira. Eta hasi da bigarrena ere. Orain bat gutxia horekin dira, honek
Ze aldaketa eragin dezake, edo nori mesede egitekotan, edo... Ez, kasu hontan Gustavo atea eta aspaldi biligabeko mutila da, eta nik uste mejorari igual indiola ateatzia. Ez da mutil indartsunetako hola, horruan momentu hontan taldian, da nik uste kalte handik etzio lehingo. Alderantziz bai, Ibarraire mesede inlezake. Bat kentzia igual pixkat nekatua o aldua zonda mesede igual. Ibarrai be egin nio. Bai, eta izan dituen zalantzak Angelek, zein kendu, zein sartu, horri bili da, eta azkenean erabakia zuzena izan den, bai. Ibarrak ere asko du jokoan. Askotan hola bat kentzia bertako taldean mejoran izaten da. Dominen lehian Ibarrarentzat garrantzitsua da tiraldi bat gutxienik kentzea Abadin hori. Eta gauza bada urrea Abadinorentzat izango dela pentsatzea, eta bestea zilarra eta brontzea jokoan daudela oraindik, eta behitu, Ibarrari mesede indile, porque behaldea heldu da. Minutu territik gorako tiraldia, eta orain... faltak ikusten jugu, Abadinoa ideala, baina juezak ez dituen garbi ikusten behak, ez denak markatzene. Orain Abadinoari dago gogor. Begira nola dauden Ibarrakoak. Bai. Eutsi eta eutsi. Erreakziotxoa. Orain Abadino berriz ere, haze tiraldia, 2 minututik gora. Gogorra. San Roman epaileari begira. Bai, jendie txistoka. Bina falta. Eta... Nulo. Ustela azkenean tiraldia. Ustela, ez batentzat ez bestentzat. Bina falta zituzten, bilek lurrea hondia, ez teinorre altxa, eta guan seitxon berriro tira berdute. Ez du balio, eta utzetik orduan, atxedenik hartu gabe beste bat. Oida. Aurrekoari erantzi behar, aurreko nekeari, atxedenik hartu gabe, beste hau erantzi behar beraz. Ara berrize. Hasi da, azken tiraldia izango dena itxuraz. Zeinego bekin rekuperatu dun. Hau Ibarrantzat kaltegarria da, geho Zuraide daga atzetik eta hemen hartutako paliza geho ez tegiu bueltik imango jon. Abadino alderantzi zeldu da, Zuraide irabazita. Bai, Abadino lasaiago, Abadinok Sokarri mendean hartu du, Zuraide mendean hartu du, Ibarrari tiraldi bat irabazi dio, hortik aurrerakoak. Beira, faltetan juezak ez ditu denak markatzen, jendie txistuka. Beira Abadino lurrian, berez gehiago markatu berlioke, ja bigarren abiarluke Abadinok, baina bagarra markatu jo. Eserita orain, bi taldeetakoak orain bai, bigarren falta Abadinori. Sufritzen ari da Abadino. Asko. Zuraiden kontrako palizaren abarmentzen nahi demen. Zutik egoten bada Ibarra, betzako tirada. Eta hala izan. 3. falta markatu jo. Azkenean faltek erabaki dute 3. tiraldia, eta Ibarrak irabazi du, puntu garrantzitsua da Ibarrarentzat. Abadinok hemendik aurrerakoak ondo egiten baldin baditu, ez du arazorik izango urre eskuratzeko, baina Ibarrarentzat puntu garrantzitsua da, Zuraideren aurka aritu behar du, Sokarriren aurka ere bai, eta bere eskulegoke podiumean sartu izatea bere ala jakingo dugu. Hemen dute Zuraide aurrez aurre, baina den esan duzu, Jose Luis, tiraldi gogorrak izan dituela Abadinoren aurka, eta hori barruan, neke hori dana orain barruan izango dute. Eta Abadinon kontra kitarak guain da, nulo balio gabeko tiradoi horrek paliza handile mainote, eta nahiko luxi izan du da. Gorriz, Ezpeletako taldea ezkerraldean, hasi da tiraldia. Zuraidek bigarren tokia du helburu, Abadinoren aurkako bi tiraldiak galdu ondoren, eta horretarako lehenik Ibarra irabazi behar dio, eta gero
jardunaldia amaitzeko Sokarriren aurka. Ea, aurreneko honetan zer gertatzen den. Uangoz, Aixei da Zuraide. Hor golpia ondi xamarra eman jo. Ikusten da gaine Ibarrakuak erortzen Aixa hasi diala eta Begira nola daramazaten, arrastan. Dena ematen Ibarrakoak, begiratu aurpegiei. Itxuraz hobeto jarrita, lasaiago, baina utzi ere egin gabe, ekin eta ekin, Zuraidekoak eta bai, Zuraide nagusitzen ari da. bai, ja 2 metro batxu amanak gutxi gehatzen jo, este metro eta erdi hola gehatzen jo Zuraidei. Lehertuta daude Ibarrakoak, neke handia pilatu dute Abadinoren kontrako leian 3 tiraldi izan dira, zein baino zein gogorragoak. Bai, eta Zuraide 30-35 kilo gehiago da, Ibarra baino, toi zama hundila da. Zuraidek 680 eta Ibarrak gozalduta 660 ezin pisatik ibili da. Beraz, pausu aurrera, Zuraidek bigarren tokia eskuratu nahi dute lapurtarrek eta oraingoz ondo bideratua daramate. Bigarren tiraldirako prest. Hasi da bigarrena ere. Eta horrari dira, utzi gabe, Zuraidekoak. Beti ere, pausotxoa atzera. Bai, Atzera eta atzera, alegia soka euren aldera eramaten ari dira. guk esaten dugu Aixa, baino indarra, esfuerzua, ondile inda. Bestela behiratu ze pauso txikila ematen duten, sobran dihoaztenin, Aixa joteia. Zer nolako presioa dagoen hor, begira zenbateko ahalegina egiten ari diren, eusteko eta ezin eutsi. Zuk pentsatu, arrastan ezin hunda hankak altxata joten diala. Oinetakuk hainbeste heltzen dute hor, ze presio don, arrastan ezin dutela. Minutu eskas iraundu bigarren tiraldiak, eta askotan esaten duguna, zozketaren garrantzia ere bai, ze tiralditatik zatozen aurretik, eta gero, Ibarraren kaltetan izan da, Abadinoren aurka 3 tiraldi egin behar izan dituela, eta horrek ez dio bat ere lagundu. Murueta eta Nabarniz nor baino nor gehiago tiraldi bakarra, bigarrena ikusiko dugu, hau dira Muruetakoak, eta hemen Muruetak berluke, pixkat, 5. tokia dago jokoan, ezta? 7. izango da 6 konsellos, eta 6. edo 5. Nabarniz edo Murueta, orain arte gertatutakoaren ondoren, hemen gailentzen dena, hombre, berez ondo izatea Muruetak gailendu berluke. 5. izango da. Aurreneko tiraldia Muruetak irabazi du, eta 2. ere nagusitzen ari dira Muruetakoak. Txukun Nabarnizekuake. Oraintxe galdu dute lekua, erabat gomatik irten da hor. Zutitu nahi bai, baina badara matzate Muruetakoek. Bai. Eutsi Nabarnizek. Ez, atzelari eire soka galdeintza jota, gabo. Eta Muruetak irabazi du, beraz, azkenean Murueta izango da 5. 6. Nabarniz, 7. 6 konsellos eta Ibarra eta Sokarri. 3. zein izango tea? 3. tokia dago hemen jokoan. Hasi da tiraldia. Eskuinaldean Ibarrakoak. Dominen leia. Falta zaigu ikusteko. Ibarra eta Sokarri, eta gero Zuraide eta Sokarri. Aurrena, Gipuzkoar eta Bizkaidarren arteko leia, hemen zer gertatzen den. Hemen Ibarrak irabazi berdaka, Sokarriri. Podiunik nahi bau. Bestela... Pali zaunde jartzez aparte, buruak...
Hombre, iaz Ibarrak 680 gehien bigarren intzun, Sokarrik atzeo gehatu zen, baina pisu hau nik esango nuke pixka dela pisu handia duen jendiero baskula betetzen ontzat beti esango. 640 gehien ja hasten da hor ondo zehatzen. Abadinoke gaur nik uste nun geixo izango zula, irabazi zen aida, baino ez nik uste nun erreztasunakin. Sobra handirik gabe bai. Hoi da. Bai. Eta tiraldi luzea, lehen da biziko Sokarri eta Ibarraren artean, minutu eta erdi. Lanean hasi direnetik. Hola ikusitan nik esango nuke Sokarrire 640 gehien kontatu inber dela. Hemen 680 gehien bilek paretxoko pisuak eta Ibarrak eta bilok eta epaileak maizaidia faltak markatzen. Lurrean eserita zeuden Sokarrikoak, Ibarrakoak, gero Ibarrakoak. 2 minututik gorako tiraldia. Dominak daude jokoan, hirugarren zein izango? Oraingoz, hirugarren zein izango, bigarrena ere hor baitago. Atzia asko eroitzen zaio falta bana. Bi falta orain Ibarrari, bi falta Sokarriri ere, eta azkenean Sokarrik eramandu soka bere aldera, kostata, 2 minutu eta erditik gorako tiraldia izan da, eta nik esango nuke, dagoeneko Dominak ies egin diola Ibarrari. Bai. Bigarren honetan zer gertatzen den, baina aiako pilotaleko duzue. Bigarren tiraldirako prest, Ibarra ezkerraldean, Sokarri eskuinean. Epailearen esanetara dira, Erne. Eta hasi da bigarren tiraldia. Azken saioa dute Ibarrakoek. Eta beste saio bat. Saio bikoitza falta zaio Sokarriri. Bigarren sailkatu nahi baldin badu bukaeran, Zuraideri irabazi behar dio, baina nekea pilatzen ari da Ibarraren aurkako tiraldi hauetan, nekea pilatzen. Bai, nekea handia da harrapatzen, da geho Zuraidek deskansatzen demo bastante badamaki, eta hau nekatu aletuko, eta nik uste zaila da gala, oso zaila. Gozo Nabasolo, Sokarrikoen atzelaria. Bai, urtetik urtea mejoratzen nahi da. Ardua bezala. Lana eta lana. Berarekin hitz egin eta hori esaten du. Hemen irabazi ez dakit, baina lana egingo dugu eta lana emango dugu. Eta lana emateko dago eta ematen ari da. Oso demoraldi ona egiten ari da Sokarri. Eta berriro diogu, ez da hau behar bada, Arrigorriakoentzat pisurik egokiena. Pisu txikiagotan hobeto moldatuko da. 640an erakutsi du, lehen da biziko jardunaldian hor dagoela, eta batez ere 600 kilokoan. Nik uste 600 kilotan be gorena horre emango dula. Mutila eoki dazka hortako, eta nik uste be gorena hortxe emango dula. Eusten bai Ibarra, baina ezin. Amore ematen, minutu eta 40 segundo, eta Sokarri agintzen ari da. Kostata, tiraldi gogorra, baina hortxe, Sokarrikoen poza, badakitelako domina ziurtatu dutela. Hasteko hori, badakite gutxienez 3. izango direla, Ibarra 4. izango da. Eta atxekabetuta, nolako bihotza, lako aurpegia. Ibarra domina nahi zuen iaz bezala, ez du lortzerik izan, 4. geratuko da urten, 680 kilokoan, eta bigarren zein izango, hemen txeiakingo dugu. Sokarri eta Zuraide, nor baino nor gehiago. Beltzez, Sokarrikoak, gorriz, Ezpeletako taldea.
Zilere ikusita Zuraidek ematen du, eman berlukela, aurria oso goian do, oso alto, tok B2an daude jarrita. Euste neiko lana bat uste, eta Zuraidek dakan posturekin nik uste pixka luzatzen baut da, Zuraidek irabazi berlukela. Aurreneko lauak behitu ze altura dakaten eta Sokarrik ikusi ze baju don. Sokarri eta Zuraide berdinduta daude, baina begira nola ari diren, bizi orain. Bizi. Zuraidekoak eta ezin eutsi Sokarrik. Orain txe, irudi apurre bat eutsi dietela lapurtarrei, baina orain arteko tiraldi guztiek irabazita daude bitaldeak, bat izan ezik, Abadinoren aurkakoak jakina. Horretxegatik da txapeldun Abadino. Eta Zuraideren aurka amore ematekotan Sokarri. Bigarren tokia dago jokoan eta lan erdiak edo geixeago eginak dauzka lehenengo tiraldian Zuraidek. Eta Zuraidek irabazi du bai aurreneko tiraldia eta erraz irabazi. Bai, oso erraz. Esan deuna sorteuaren nola tokatzen den, ikusi ondo jaka. Ibarrakin izugarrizko paliz hartu du Sokarrik, eta guan hemen buelta nola eman dion. Esaten deuna, gaina hemenek kiloz difentzite xente. 30 kilon diferentzi jango da, baten da bestin artian. Eta oire... Bigarren tiraldia, hause irabazi behar du Sokarrik, kitarakoa behartu alizateko. Bestela, hirugarren izango da Sokarri. Eta hala ere hirugarren toki hori lortuko balute ere gustura. Lehen Ibarrari irabazita, ikusi dugu nola ospatu duten, podiuna beti da podium, domina, behar bada espero ez duzun pisuan, edo espero lehian ari denak beti nahi du zerbait, baina nik uste beak ez zutela, nik uste beak podium, zuk esan zuna, podium ingo bai, baino ez zutela esperantza handik, eta nik uste Ibarra irabazita, hirugarren gehatuta, poza ondo jartu dutela. Podiumeko hirugarren kotan izango da Sokarri, bigarren tiraldia ere Zuraide ondo bideratzen ari delako, nahi dute Sokarrikoek, dena ematen ari dira, baina emate hori eusteko baino ez da eta eutsi ezin gainera. Eta Zuraidek irabazi du, beraz, Zuraide azkenean bigarren eta pozarren. Bai, hasieran nahiko ondo biliga, eskasera biliga, baina azkenien zaietza da ostu, ez dakit zer izango da, nontxe ikusiko du, baina endabondo. Bai, taldi pixkate urduri egon da. Enduz tiraldi zen nahiko sakarrak, nahiko txarrak, neste irabazi, baina gustora ez. Baina, irabazten. Baina, usteaz, tirada baten igarreot, saietan krakada bat, aber zer den. Normal alda hori, tiralarietan? Bai, batez be holan gora bera ibiltzen garen inda, mugimendu asko gebizin inda batzutan, hori pasatzen da. Sokie batzutan ez da hortzek geritxik pasatzen, da gora juten da, gora juten dagun, zaietzetan geratzen da. Eta gero zer kanpotik, nola ikusi duzu, lehen baino bakarragoz, tiraldi zakarrak aipatu duzu. Lehenengo hirurak nahiko zaiak izen diez, orduan gerotxua hobeto ikusiot. Baina, abainon normala da, hasieran pixkat urduri egotie eta tirada pixkat zela egitu. Zuraidekoak izan dira bigarren, haiek ere lan pixka bat eman dizuete? Bai, da gogor, oso gogor ibili diez, batez lehenengo tiradan oso gogor ibili diez, ingerren handizaz. Sorpresa izan da zuretzat, haiek ez zuten espero, hirugarren, laugarren gelditzeko asmoz etorri dira, bigarren izan dira eta nahiko gertu zuen gandik. Bai, pisualdetik be asko guindabi, ize zeirun da laro ikio gumodun, orduan da pisualdetik ondo, da egi esan oso ondo ibildiez, oso ondo. Badino aipatu duzu urtero berdin xamarrazten dela, gora egingo duzu hemendik aurrera. Espero dut. Oinino gehatzen da asko eta espero dut. Bai, uste dut. Lehenbizik ez ginen atetzelan nolaz Abadino uste bat pausu bat gu bainon gehiago dela. Eta ez gira konten gira bigarren ateratzera. Uste ginuen hirugarren, laugarren aterako ginela, nolaz ez gira ongi eta baina ongi.
Aipatu duzu, Abadiño puska bat gorago dagoela, baina beraren kontra oso ondo aritu zarete eta ia bat irabazi duzu, Bai, ez ginen urrun, baina, ale, pixka bat gehiagoa. Bueno, zuek ere gora egiteko asmoa daukazue orain? Bai, nahi genuke. Jaz, ateratu ginen 3. Eta aurten 2, elden urtean behar, ez eran, baina lan puskat badugu egiteko oino. Gutzak ondo, lanien hasi ginen, 21 lauko amaitu genduen, da urrengo astelin jardunian hasi ginen, eta gaur ondo, 3. postue, 50 kilo azpitik egonik, guretzako lorpen handi izen da. Zuaiden kontra intentzia genekan esilarra lortzeko, baina atzenean, alin guztia indu, baina berek pisuan goitik handia, eta minutu terdi ireun izan baleutzea, akaso zeus egiteko intentzia egunkan. Hor jardun, bekaldetik eurten, eta lusatu izateko aukera izan bagendu, akaso gero izango zen. Holan suertatu da, posi gauz. Izerdi bota du, gure haine, da indako lanak be ointxik usten dira, eta kontent. Lehendabiziko posturako borroka pixka bat izan da, Zuraideren maitzarekin harrituta edo? Ez, aurrek urtean be nau seguru Zuraide 2. 3. gatu zuan, da badeniken Zuraide be pisu altuan entorriko zela, pentsau pixaketan 680 eta 6 modu zela, 6 kilo aldetik, edo goiti, da hori arraru da, 680 kilotan danok hilten gara estu, ez zeltzeko. Da bai hau Zuraide 6 kontzioz goitik helia, orden moganekian, pisuan arabera, minutu bat iraun euskero, aukera egunko zela. Hor tentzioa sartzen du, da hor behan ireun eskero, gero zuzen etorten dira. Baina minutu hori kabezaka izen kapaz eusteko da, hor nerukon gaitue. Hor nik nire postua zan edo Abadiño edo Zuraide. Abadiño irabazi du, beraiek esan dute oraindik asko betu beharra daukatela, norbaitek lanak emango aldizkidea aurten? Abadiño hori, dudeik ez. Pisua geizten doan einean, guk 640 atzo ondo jardun gendun, 6unean be esperantza dekuz, da 500 gilan, edo daik ez. Pisua berantza doan einean, guk be findu iten gara, eta gure pisuak behintzat, guk ezin genke 600 gira, ia inoz heldu. Guk beste bai 6unean, bai 500 dia hemen Euskal Herriko pisurik jardunenak. Da horretan esperantza deku behintzat goitik ibilteko. Entrenako, baina guk be lanak ondo txukun inezkero, aukera dekuz. Abadiño beraz, txapeldun, berehala ikusiko dugu sailkapena, tiraldi guztiak irabazita bat izan ezik, Ibarraren aurkako hain zuzen ere, Ibarraren aurkako bigarrena ustela izan delako, eta azkenean 3. erabaki du, eta ura Ibarrak irabazi duenez, galdu duen tiraldi bakarra Abadiñok uraxe, 680 kiloko finalean. Beraz, 16 puntu Abadiñok, aurreneko tokirako, 2. Zuraide 15 punturekin, tiraldi guztiak irabazita Abadiñoren aurkakoak izan ezik, ondoren Sokarri 12 punturekin, Zuraide eta Abadiñoren aurka galduta, eta hortik atzerako tokietan, Ibarra 4, Muru eta 5, Nabarniz 6 eta 6 Konsellos 7 aipaditzagun txapeldunak, Juan Miguel Barandika, Urko Realde Asua, Fernando Zamakero, Gustavo Lizundia, Asier Iturriaga, Lorenzo Irazola, Jose Javier Ardantza, Julen Ardantza eta Mikel Asuen. Ez duzen ere Gustavo Lizundiak min hartu ondoren, azken tiraldi eta Mikel Asuen aritu baita. Hortxe duzu sailkapena. Tira ba, Jose Luis, honen beste zamaitu dira, Abadiñok beste txapel bat, 4. txapela, 680 kilokoan, Zuraide maila ona eman da, eta otsaila bitarte hau ez da bukatuko, ez da geratuko. Ez. Aber, 640 pixket estutzen den Abadiño eta norbaitek, kentzen lehen gurtian bezala txapela. Ederki ba, jarraituko dugu. Eta amaitu aurretik Jano Andreok, urtarrilaren 10ean Tolosako Kantabrikon izan zen hitzordu bereziaren berri emango dizuegu. Jose Mari Olasagastik botatako erronkari erantzunez, 4 aizkolari azaldu ziren, ez bat eta 2, 4. Berezia izan zen eguna, gogoan geratuko den horietakoa. Iristen denak lehentasuna duenez, Jon Irazuk eutsi zion aurrena erronkari. Zizurkilboa 6ak 20 gutxien iritsi zen Kantabrikora, apustua hartzeko eta hitzartzeko amorratuta zegoen. Olasagastik 3 aukera eman zituen aurretik, Amabio Inbikora 80 ontzako 8 ebakitzera eta Kanako 4 ebakitzera. Irazuk Amabio Inbikoen aukerari heldu zion. Azkar egin zuten tratua.
Egur guztiak irazu jarrita apirilaren 27an jarri zuten eguna. Kontratua sinatu aurretik ordea Irazuk zera esan zion Olasagastiri, ez zukela gogo honez hartuko aurretik beste apustu bat egitea. Igeldokoaren erantzuna berehalakoa. Jose Mari Olasagastik ez zuen amore eman. Nahi zuen egiteko aske zela esanez erantzun zion, eta seinalea galduta atzera egiteko aukera izatea eskatu zion Irazuk. Hala, hitzartu zuten. 6.000 euro jokoan, 15 eguneko atzerapena eskatzeko aukera, aurkariari eguneko 50 euro ordainduta, eta sarrerak erdibana. Ba, nik apustitioko gondi nuken, ne guztoko lana die, egidea oso ura hunditua sartu nizela, baina, bueno, fetxakin da adostu gara, nik bildurrik handuna fetxakin dauken, beha gotxailena izu, nik gotxailako nintzoken prebatzaten braik, azkenen apirilean bukaino atzera dut, eta, bueno, ura hunditua sartu nez, baina prebatzeko tema ustetan nahikoa duketela, eta saiatuko gara. Iñaki Azurmendi garaiz joan zen ustez, 6etarako, baina Irazuk aurre hartu zion. Lana gogoko zuen Azurmendik, baina egunarekin ez zuten elkar hartu. Otsailerako nahi zuen Igeldokoak, martxo apirilerako egungo Euskal Herriko txapeldunak. Idia ez da bakarrik uztartzen. Gu uste ez gara iztorrigia, baina beha lehen otorritazion, eta fetxa eta indo, eta oain berri sartu ingia, baina beak ikusi da ez zaukela zeik, ia hemendik hilabetea jokatzeko esan dut, eta hemendik hilabetea holako apusto bat serio uste ez dola prestatzeik, eta orduan gio martxon da beak ez nahi, eta hola gehiago geha. Hirugarrena Xabier Orbegozo Harria, 5. Olasagastik erronka bota zuenean gogoan zeukan aizkolaria. Azkar etorri ziren bat. 12 oinbikora hauek ere, baina martxoaren 9an, egurrak erdibana, eta 6.000 euro jokoan. Ez da inoiz gertatu da, baina gaur gertatu da, eta gu egiteko idean etorria, eta, bueno, guk aurreko apustutik preparazio bizka ekan nun, da, bueno, egiteko etorri ezkeo, egin da jongo etxea, gero izango dugu kontu, baina hementzat egin dago pentsatu kontu gein, etxea jongo geha guain. Dana bere aukera jongea pixkat, bai oinbikotan, bai denboatan, da bai danien, baina, bueno, haizu, beha bota zuen desafigua eta gu etorri geha, eta, bueno, beha getzun moitu nahi hortik, eta, berta, jogatuko jo, beha botatako lan horta. Gustua? Bueno, kontraioa ondila dugu baino dugu, eta, bueno, gustua bai, zeratik demostratzeko olako handi bati joga gertzaio, ez? Da, hau handila izen da, segitzen du handila izeten, eta mano plazan kontu bukatzen die, eri bat izeten da, eta han probatu berko dugu. Urtarrileko aldapan, merkealdi garaian, baten truke bi beraz. Gustu gatu naz, garbi izango dizut, gaztien kontrare gustatzen zait, eta ni uste harriak demostratura lehenko apostu hortan, da Irazuke bai txapelketan, da uste oso apostu fuerte izango diala. Eta halako egun bereziak amaiera ezoikoa merezi zuen. Txomin Garmendia bertsolariak ere utzi nahi izan zuen bere aletxoa. Gaurko gontane ez da etorri, onuntza jende motela. Tarria gazte jatorroni, itzegingo jok onela, urte askoan jarraitu zazu, Olasagastik bezala.